Egunon! Egunon! Zu Jorge izango zea? Ni Jorge naiz, Ni bai. Mikel, egunon! Ze, lantaran ja? Ja, gauza hemen jala nien bai. Haze leku polita. Aizu hau zer da? Nola esplikatuko genuke. Euskal Japoniakin fusio bat jatetxea o nola daitzen zaionei? Ba, iso zer alakue, bai, usiatzen gara beti, bertako produktuak hartuz, bertako ekoizlekin lanien, zaiko produktuak hartu da, bueltatxo bat emon, toke asiatiko bat emon, da ateratzea plater desberdinak, nahiko oso freskuek, divertigarriak. Aizu, eta zergatik horrelako maitasuna Japoniari, zergatik? Bueno, ez dakit, gu oindala 7 urte zabaltzerakoen, beti juten ginen Bilbora hartzen gauza japonesa, asiatiko eta zaitik ez Durangon, ez da? Gu izango gara, gu izan ginen, saldu genuen, hasieran ez zan erraza izan, jendie etorten zan probetan, gordina ez dakit, ez arraru eta, baina pizkana jendie juntzan gure erroioan sartzen, gugaz gero eta gehiago etorten, bueno, oin ja ez Durango jendia bakarrik, baizik eta beste herriko jendie eta dana... Etortzen da honea. Etortzen da bai. Aizu, denetatik etortzen da jendea, aurrak, helduak... Bai, hasieran bat ez betortzen zen jende gaztea, probetan. Baina, gara, oin dela 7 urteko gaztiek, ez dira zen gaztiek, ja. Hoi da. Gure sorpresa izan zen, egiten dugu bai, eventuek, caterinyak eta. Da, cateringetan normalien hori, jende gazti eta, baina goratzen dute baten, zibela pilo bat ume, eta zoen pizza, hamburguesak, ez dakiz zer, danak korrika sushia, sushi. Ez dakit koloriek, ez dakiz zer, baina oso gustora jaten da. Aizu, aldere, nik uste dut, karta bat hartzen baduzu, hau ez da, baina zaila izango da, ze nolako izenak dituzten. Eta errez, jendi batzutan etorten da, ikusi aldut karti eta lehenengo aldize bada, hori da. azten ikusten da, wow, hau ze da. Esplikatu imar dena zer da. Egu beti da izaten dugu hori, ez behiratzea kartia eta esatea, atera zuen nahi dozune. Aitu, eta zein da zuen plater nagusia? Oin udan asko atera dugu kaneloi bat, aguakateko kaneloi bat, barruen atun tartarra, eta gero indugu ajo blanco de litxiz, fruta txinatarra. Niri gustatuko litzaidak ikustea nola egiten duzuen, hori posible alda, Jorge? Bai, gogu da, probatu. Hor sukaldera joango gara? Venga, bagoazen, hemen da, ezta? Zu horrena. Begira azkar prestatzen duen. Eguna txarra baldimaka, kuidau, hemen, Jorge, parranda botzen bau gero, hemen kanelo jaiteko. Ez da erraz izango, ez? Hauxe da udarako sensazioa, aguakatein kaneloia. Aizu, Jorge, guk nahi duguna da orain kaleatea nahi dugu, bale? Zerbait zuen produktore mato, zerbait erakutsita ja jende, nola moldatzen den euskaldunak palillukin jaten. Bale, prestatuko guzu. Zerbait prestatuko du? Venga, ingo guzu. Eta erakutsiko ez igual nola jaten den, ni desastre nuketa. Hirukok ere lortu du gure kalitatezko seilua. Arki dago. Norbaitek nigiri batzuk probatu nahi? Nahizu nigiri batzuk probatu? Tú sabes comer muy bien. Goxua aldago, goxua? Bai? Nigiri da, gustatzen zaizu? A ber nola, claro, es que ez da erraxa, bai. Ni ere nahiko, a ber nola moldatzen zaren? No sé. Horrela xe, venga, iepa, oso goxua da. Ia, oso ongi, Petri! Igar, nigiri, con palos. Ba, saiatu makillakin. Cuidadito, epa, hau badiko. Epa, oso ongi. Norbaitek probatu nahi du nigiri, sekula moldatu altzate makillakin eta, jateko, ez? Bai, ongi erakutsiko jazu nola hartzen da, nik ez dakiteta. Benetan ez dakidala nola hartzen dan. Aber nola hartzen dan, horrela. Horrela, aber hartu, nola hartzen dan? Oso ongi, hori xe daubena makillak. Bai, euskaldunak horrelakoa gara. Muy bien, oso ongi. Ongi segi. Aio artista, aio, haupa nigiri.